Udalak erakunde desberdinekin kolaborazioak sustatu ditu, enpleguan eta garapen ekonomikoan eragiteko eta aipagarrienak hauetxe dira. Garaia parke teknologikoa, ekintzailetza bultzatzeko eta enpresen arteko harremanak ehuntzeko, zaiolan, ekintzailetza eta enpresa proiektu berrien sustapenean kolaboratzeko, Debagoiena 2030, eskualdeko garapeneko estrategiak aztertzeko, aleko langabeak laneratzen laguntzeko proiektuak, Mondragon Unibertsitatea, titulatuen ekintzailetza sustatzeko, Emaus Fundazioa, bazterkeria arriskuan dauden pertsonentzako lanerako prestakuntza eskaintza bideratzeko. Gureak taldea, Pauso Berriak programarekin kolaborazioa desgaitasun intelektuala daukaten pertsonen gizarteratzea, lan eremu arruntetan lana eraginez, Caritas, Arbigara egitasmoa, lehen sektorean lanpostuak sortzeko helburua, edota lanbide heziketa zentroak, langabeentzako lanerako prestakuntza eskaintza merkatuko beharretara egokitzeko.